Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Arratsaldeon guztioi eta jartzaitezte eroso, Euskal Ziti saioa astear dago eta. Gaurkoan gurekin beti bezala bi gonbidatu izango ditugu, Martziatik etorritako neska bat eta Txantreako mutiko bat. Zein diren jakin nahi duzue? Ba, egon gurekin eta egon zaitezte gustora. Ander naiz, Iruñan bizi naiz, Txantrean, 20 urte ditut, eta kimika eta biokimika ikasten ari naiz Nafarroako Unibertsitatean. Ni Mariana naiz, Iruñekoa naiz, eta 20 urte ditut eta zuzenbidetza ikasten ari naiz Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Ni Mariana naiz, 20 urte ditut eta Martziakoa naiz, nire familia Martziakoa da, baina ni Iruñan jaio nintzen, eta hemen Nafarroako Unibertsitate Publikoan zuzenbidetza ikasten ari naiz. Ni Ander naiz, 20 urte ditut, eta Txantreakoa naiz, Iruñekoa, eta kimika eta biokimika ikasten ari naiz Nafarroako Unibertsitatean. Euskaldun berria eskolan ikasi nuen, eta lagun batzuekin, zenbaitetan etxean egiten dut euskaraz, baina hori orokorrean lagun batzuekin. Zuka erabiltzen dut eta ez dakit euskalkirik, pena ematen dit, baina nahiko zaila ikusten dut, erabat euskaraz bizitzea, baina zaila gaitezke, zergatik ez. Euskaldun berria naiz, nire familian ez du inork euskaraz hitz egiten, eta beraz, lagun batzuekin mintzatzen naiz euskaraz. Ni zuka beti, ez dakit, euskalkirik, hori, ez. Jendeak orokorrean ez daki sandu zelaien, jende gutxik badaki euskaraz. Eixo, bigote! Arratsaldeon! Eixo! Ze gustara zaudeten, ez da? Bai! Elkarri pixka bat informazioa elkarroan atuta, elkarra hobeki ezagutzeko bidean. Hementxe gai batzuk utziko dizkizuet mai gainean, bai? Eta zuen herri edo auzoei buruzkoak izanen dira, bai? Zuk esan duzu Martziatik zatozela edo. Ikusiko dugu ea nola moldatzen zareten. Eta aurrera. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian edo auzoan? Auzoan bertan, ni pianoa jotzen dut, eta pianoa jotzeko, Iruñera joaten naiz, zentrora, baina beste aukera batzuk badituzu auzoan, adibidez, kirola gustatzen bazaizu ez, daukazu igeri lekua eta futbol egiteko edo uste dut orokorrean bai nahiko ondo dagoela. Nire egoera antzekoa da. Azkenean herrian Martzian badago musika eskola. Eta ere han joateko aukera badaukagu. Baina berez, nire auzoan ni sanduzelaikoa naiz eta han uste dut ez dagoela musika eskolarik, baina hala ere badaude adibidez ez dakit, dantza ikasteko tokiak badaude, ere badago gimnasio bat, bintzat kirola egiteko aukera badago. Hori, berdin nire kasuan. Bale, euskararen erabilera herrian auzoan lagun artean, nola ikusten duzuzuk? Bale, Martzian, jendeak ez du euskaraz hitz egiten, ez dakite, orokorrean. Sandu zelaien, ez du harreman askorik. Baina orokorrean, ez dakit, ni biurdanen ikasi nuen, eta badaude nire auzoan Bizpairo kide, eta haiekin euskaraz solasten dugu askotan. Primeran. Nitxantrean, nire kuadrillan, esan behar dut, normalean erdaraz egiten dugula beti. Eta nire kristoneko pena ematen dit, Baina orokorrean uste dut auzoan, jendeak nahiko hitz egiten duela euskaraz. Orokorrean ikusten dut nahiko ondo dagoela egoera
hobeto egon daiteke, hori egia da, baina bueno, ni egunaten ikasi nuen, euskaraz ere. Eta, bueno, uste dut, txantrean nahiko ondo dagoela egoera. Herritarren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Bueno, ba uste dut nahiko onak direla harremanak orokorrean. Nahiko, ozea, auzo espiritua dagoa txantrean, uste dut, ez? Eta uste dut benetan nahiko onak direla harremanak. Eta, ozea, ba, auzo artean, ez, edo lagunen artean gauzak egiteko asmoa badagoela auzoan. Hori da nire ikuspuntua, eta nahiko pozik nago. Osea, nahiko giro ona dago orokorrean, uste dut. Pues nire, bueno, esan duz delaien, nire ustez ez da hori gertatzen. Osea, Martziarekin konparatuz, behintzat, azkenan herri batean jendeak ezagutzen du elkar, eta asko zer errazagoa da hori, pues, harremana estuagoak izatea, eta baina esan duz delaien ez dut hori ikusten. Azkenan ikusten dut jendea bakoitza bere aldetikan joaten dela, ez dut kuadrilla askorik ikusten, oso gutxi. Osa, ez dakit. Ja, nik uste dut adidez hori txantrean, nahiko, kuadrillen artean, nahiko relazionak daudela. Hori ikusten dut, hori gustatzen zait. Bale? Martzian, hori adidez? Martzian, bueno, egoeraren arabera da, batzutan, baude, kuadrilla batzuk, osa, jain artean, ez dakit, harreman txarra dute, orduan, azkenean, hori nabaritzen da, baina, herri batean, ezagutzen dugunez, ja, jende guztia, eta hori, askotan, nahiz eta kuadrilla batekin ez oso ondo eraman, seguro egongo dela pertsona bat, eta pertsona horrekin harremana izan dezakezuna. Agian asko zera errazagoa da, ez bertan erlazioak desberdinak izatea. Bai. Bale. Zuri musika gustatzen zaizu, ez da? Zer asmo daukazu horrekin zerbait egiteko, etorkizunean, edo? A ber, niretzat, osea, ez dakit, oso gai zaian, da niretzat, erabakitzea. Baina, bueno, bai, osea, niretzat musika oso garrantzitsua da nire bizitzan. Eta, baditudan sentimenduak musikaren inguruan, ez dakit, osea, sorrarazten dizkidan sentimenduak indartsuak dira, ez da, baina ez dakit noraino llegatuko den nire ibilbidea musikarekin. Agian amaituko da kontserbatorio amaitzen dudanean, agian jarraituko dut, orduan ez dakit. Bai. Baina, bueno, eta zu? Bueno, nik ja esan dizut, pianoa jotzen dudala Joakim Maian, Iruñeko musika eskolan. Eta beraz, momentuz hemen geratzeko asmoa daukat, ez daukat asmorik urrunago joateko. Zer, bueno, orain nahiko enfokatuta edo zentratuta nago karrerarekin, kimikara eta biokimikarekin, eta momentuz ez dut uste urrunago joan gora izenik musikarekin. Baina, bueno, esan duzuna nire ere pila bat gustatzen zait jotzea eta horrekin eslasatzea, ez? Eta hori guztia, bai. Bueno, ba, niri asko gustatzen zait Toti Martínez de Lezea, idazlea. Mendia. Bueno, biak, baite. Biak gustatzen zaizkit, bai. Musika, a ber, ni normalean entzuten dudana, nik popa entzuten dut, bale? Eta, bueno, pianoa jotzen dut. Eta, bueno, musika pila bat maite dut, bai. Irakurtzea, zalantzarik gabe. Paisaiak, natura, orokorrean oso polita iruditzen zait. Zaila erabakitzea, biak. Bai, bueno, ni kontserbatorian nabil, eta, bueno, klarinete ikastenaren nahi zen, baina pianoa ere ikasi behar dugu derrigorrez. Eta musika klasikoa ikaragarri gustatzen zait, baina nara ere jasa da nire gustokoen kirola egitea. Ze, Ander, galdera libreak bat batean arrapatu zaitu, ez da? Ez duen espero, ez. Ja, bueno, gustora erik izarete, ez? Bai. Bale, ba, bigarren atalari ekingo diogu, eta orain honetan,
COVID virusaren inguruan hitz egingo duzue, bai? Badakizu aurten urte beresia dela eta, bueno, aldaketa ugari ekarri dizkigula gure bizitzetan, zuek ere suposatzen dut nabaritu duzuela, soberan, eta pixka bat, ba horren inguruan arituko gara, ze hausnarketa piztu dizkizuen, nola bizi izan duzuen pertsonalki, edo familien, edo etxean, egoera, eta etorkizunera begira, ba nola ikusten duzuen eragingo digula honek, ez, honek guztiak? Pixka bat, okurritzen zaizuena honen inguruan? Bai. Vale. Bueno, niri bereziki, bueno, nik nabaritu nuen konfinamendua bereziki ikasterak orduan. Osea, ez dakit, urduritasuna sorrasten ninduen egoerak, eta orduan, pos, kontzentratzea ikaragarri kostatu zitzaidan. Eta azterketak genituen ez maiatzen, pues, bueno. Bai. Jo, ba, nik konfinamenduan pixka bat erlaxatu nintzen. Ze, egia da, bai, bai, unibertsitatean dauk ditudan ordutegiak super txarrak dira, super txarrak. Ez? Eta orduan nik nabaritu nuen, askoz ere denbora gehiago neukala, bale? Ikasteko. Eta nahiko serio hartu nuen hasieratik eta, bueno, ordutegi finko batzuk jartzen nituen txan egiteko, eta nahiko pozik egon nintzen zera, aspektu horrekin. Gero, azterketak horribleak izan ziren, osea, oso gaizki pasa nuen, estres handiarekin, zera, azken finean online egiteak... Eta berria dagoera. Hori da, bai, bai, bai. Osea, niri estres handia suposatu zitzaidan, goera horrek, buah. Baina, bueno, nahiko ondo uste dut lortu nuela gauza guztiak egitea, baina, bueno, a ber, azken finean, esan duzuna ez, nahiko berria zen egoera guztientzako. Bai. Gu ikasleentzako eta irakasleentzako ere. Baina, bueno. Ere uste dut, egoera izan dela, espero baino hobea. Osa, behintzat, adibidez, udarekin, ni ban egoen oso urduri. Eta amaitu nituenean azterketak esan duen honitz egingo dut. Eta nola izango da gure guda. Eta baina egoen pixkat, pos, inzertidunbre horrekin, ez da? Osa, eta urduritasun horrekin. Baina azkenean, oso guda hona izan da, osa, berezia, eta azkenean, pues, hori, ba... Pues buruz, oza buruz, ez dakit, esan nahi dut, kontu zibili behar dugu, eta hori beti badaukagu COVID-a buruan, esan nahi dut, eta ez dakit. Baina azkenean ikasi dugu beste modu bat ez disfrutatzen. Bai, nik uste dut honek irakatsi digun gauzari garrantzitsuena, oraina bizitzea dela, ez? Oraina bizitzea dela. Ez dakizu zer gertatuko den hemendik bi astetara. Beraz, bueno, saiatuko gara, hemen daukagun egoera kontrolatzen, ondo bizitzen, disfrutatzen, baina hori burua galdu gabe, ez? Hori. Eta gero ja, etorriko dena, bai etorriko da. Zer gertatuko da orain kurtsoa hasten denean, hasiko denean? Ez dakigu, baina, osea, guk orain egin dezakegun bakarra, gauzak, lasai hartzea da, eta beti hori buruarekin jokatzea, hori da nik uste dudana. Bai, eta ere baloratzen badaukaguna, eta momentuan duguna. Eta, bueno, niri, oza, ere, egoera honek irakatsi didana, izan da, ba, zeintzuk diren nire alboan izan nahi dituen pertsonak. Eta, azkenean, pos, nabaritu nuen, gaizki nagoenean, konfinamenduan, beti ban egoen pertsona batzuekin izketan eta pertsona horiek laguntzen ninduten eta aurrera jarraitzen alnuen errasago. Azkenean, hori eta oraina bizitzea da niri gutxienez goera honek, goera honetatik ateratzen aldudan konklusio. Eta gian baitare, ez dela ingarrantzitsua plan bereziak egitea, baizik eta hori jendearekin egotea eta denbora pasatzea. Eta haiekin izketan egotea, edo azken finean gu izaki sozialak ara. Bale? Eta agian hori da, gehien ez, hori da gehien sufritu genuena, ez? Konfinamenduan, gure lagunekin, gure gertukoekin ez din egotea, uste dut. Baina ere, bueno, disfrutatu dugu asko, uste dut, deskonfinamenduan esan nahi dute, ja azkeneko hilabete hauetan, naturaz. Osea,
mendira joateaz eta pues naturan egotea. Bai. Hori ere egia da, ez askotan azten zaigula, ba hori teknologia berri guztiekin bai. Eta festarekin, beti festa. Baita ere, osea, gu naturan bizi garela, osea, naturaren parte garela. Hori. Eta virusa natura da eta yeah. argi utzi digu gu naturaren menpe gaudela bai. Era bat. Bai, osea, naiz eta sozietateak, ez, aurrera egin, beti egonen da natura orgoian. Bai. Bai, bai, bai. Eta azken binean gu ere horren parte gara, ez? Eta, bueno, a ber, ni ama irakaslea da, eta beldur handia ematen dio, ea zer gertatuko den orain kurtsoarekin. Claro. Ez. Claro, zen orain egoera, bueno, pues, okerra gora joaten ari da, ez? Okerrera doa, pixkanaka, eta, claro, zer gertatuko da, orain ikasle guztiak, gela txiki batean hor sartu da. Zer gertatuko da egoera horretan? Ez? Ja. Baina esan duguna lehen azkenean, pues oraina bizi behar dugu eta ezin gara ba oraindik etorri ez diren egoerekin ezin gara gobiatu. Eta egon behar gara, pues orainean bizitzen eta bai. Pues ikusiko dugu zer gertatzen den eta azkenean niri ustez importanteena dela jendea kontziente izatea eta pues ez dakit, jakitea zen nolako egoeran gauden eta ba gure ekintzek badutela eragin bat eta ez bakarrik guregan, beste pertsonengan eta beste pertsonen familiengan. Orduan pues hori kontutan izan behar dugu eta argi dago, ez, bueno, jende guztiak eta nire ustez gazteriak erronka handia daukala orain. Bai. Osea, paperon bat eman behar dugu. Eta bai. Gauzak ondo egin behar ditugu. Bai. Ez. Bai, bai, bai. Eta, klaro, ez dakigu baita ere zer gertatuko den ekonomiarekin. Gero. Bueno, krisi batean sartuko garela hori argi dago. Ja, ba. Deuda publikoa saltua dago orain, eta hori nabarituko da. Baina hori esan duzuna, pues... Momentuz, orain abizi ez, eta hori. Eta aurre egin, orain daukagun erronkari, eta... Bai, guztiz ahoz nago, zurekin. Bueno, eta ikusiko dugu ez nola doan kurtsoa, nola doan urtea. Bazkeneko bidaia orain dela urte bat izan zen, Budapestera, kuadrilarekin jo nintzen, eta ba, super gustora egon ginen. Bidaiatzea ikaragarri gustatzen zit. Eta Kanariesetara joan nintzen, pasaren astean. Bueno, zenbat hausnarketa interesgarri COVID-aren inguruan, ezta? Bai. Bueno, bai, oso politak eta interesgarriak zuen hausnarketak. Hirugarren atal honetan, gai pixka bat sakonagoetaz arituko gara, eta hiru gai hauetatik bi hautatuko dituzue, eta, bueno, ba, zuen esperientziak, edo besterik gabe irakurri, eta ea ze sentsazio sortzen dizuen, edo zer retortzen zaizuen burura komentatuko duzue. Vale. Primeran. Espezismoa. Aha. Hariko gara honi buruz ez zaizuen, edo... Ez bozen, beste zeintzuk diren eta erabakiko dut. Sare sozialak eta harreman pertsonalak. Eta klima aldaketa. Hauek bi. Ez bai. Bale. Primera, ba, ziko gara sare sozialekin, bai. Balean? Bai. A ber, argi dago gauza guztiak bezala, sare sozialek bere alde onak dituztela eta bere alde txarrak. Bai. Bai, bai. Konfinamenduan, ez? Adibidez, zuk bai. Esaten zenuen lehen, ez? Ba, azken finean, haiek izan dira gakoa, ba, gure harremanak izaten jarraitzeko. Bai. Gure lagunekin, familiarekin ez, oza, izebekin agian, amonekin, bai. Bat, aitun amonekin bat askotan. Baina, klaro, zer gertatzen da baita ere, kalera ateratzen garenean, eta kuadrillak ikusten ditugunean guztiak mugikorrerekin. Ja. Bueno, hori, pues eskezkenean, a ber, nire ustez, arazoa dago, hori ba, ez dakigu, oza, a ber,
Batzutan ez dakigu ezberdintzen realitatea eta interneta edo sare sozialekin saltzen ikusten ditugun irudiak edo ez dakit. Orduan ez dakit, azkenean lagunekin gaudenean izan behar dugu pixkat ez dakit, jakin gaudela oraina eta hitz egin behar dugula gure lagunekin eta sakeleko telefonoak utzi behar ditugula alboan eta askotan gaizki egiten duguna da ateratzea, ailegatzen gara toki batera eta egiten duguna da atera sakeleko telefonoa eta utzi mahai gainean. Ez, agian hoberena izango litzateke sakeleko telefono hori gordetzea eta ez ateratzea lagunekin gauden bitartean. Baina hori ez dugu azken, daukagu oso barneratua. Gure belaunaldiak hori, nahiko barneatuta dauka mugikorraren erabilera. Eta jo, zenbatetan ikusi dugu hori bai, bikote bat afaltzen eta sakeleko telefonoa. Mugikorrak hori mahai gainean. Ostras, oso gogorra da, eh? Bai. Eta gainera oso, niri toksikoa iruditzen zait. Eta ez bakarrik hori ba, ez duzulako errealitateko erlazio bat zaintzen eta ez duzu mantentzen, eta ez dakit. Gainera, sare sozialetan saltzen zaizkigun irudiak edo ez dakit, ez dira errealak. Hori da, askotan erakusten dute zerbait benetazkoa ez dena, ez? Hori. Zu beti, saiatzen zara, erakusten beti pozik zaudela, zure bizitza fantastikoa dela, dena ondo dagoela. Zure bikotea hoberena den. Eta bizitza erreala ez da hori. Hori. Ez da hori. Osa, jakin behar dugu, izan nien ditugula, ez? Momentu onak, momentu txarrak, eta guztia ondo dagoela. Hori. Ez? Eta gainera, ez dakit, ikusten ditugunean famatuen argazkiak eta hori, normalean, ateratzen dira, saltzen kanon bat, ez da? Osa, edo gorputz kanon bat adibidez. Eta azkenean, sare sozialekin, ia guztiok badaukagu Instagrama edo Twitter edo ez dakit. Azkenean, guztiok ikusten ditugu irudi horiek. Eta guztioi ailegatzen zaizkigu kanon horiek eta hasten gara konparatzen. Eta egitan, kanon horiek ez dira errealak. Ez ez. Eta hori oso toksiko iruditzen zait. Guztiz. Eta, lehen esaten genuena, ez? Baita ere, gu naturaren parte garela. Eta hori ezin dugu ahaztu. Sare sozialak superondo daude, alde oso onak dituzte, baina natura behar dugu. Bai. Ezin gara, mugikorrean edo ordenagailuaren aurrean ipini, eta bertan orduak eta orduak eman, naturatik erabat deskonektatuta. Eta zenbatetan ikusten dugu jendea, mendira igotzen, eta mendira igotzen ari diren bitartean guztia grabatzen. Eta ez dute disfrutatzen, edo kontzertu batean gaudenean. Kontzertu batean, kontzertu horretaz disfrutatu ordez, sakeleko telefonoarekin grabatzen guztia. Super fuerte. Azkenean ez dugu disfrutatzen errealitatea. Momentuaz, ez. Baina hori beste errealitate bat sortzen da, mugikorraren barruan, eta batzuk horretan bizi gira soilik. Ez dakite ez, benetazko errealitatean bizitzen. Eta ez dakit ze punturaino horrek, psikologikoki, zer eragingo dugu. Osa, zer, ez dakit, zenolako erantzuna izango duen gure... Super nabariak izanen dira, seguraski. Gure, ja ez gure aitona monen belaunaldiarekin konparatuz, baina gure gurasoen belaunaldiarekin konparatuz, ostras, super desnaturalizatuta gaude. Bai. Askotan. Ez, eta, nik uste dut, ezin dugula gauza horiek deusestatu. Oso ondo daude, baina kontzientzi izan behar gara ze puntura ino iritsi behar garen. Eta iritsi nahi garen. Ez? Eta errealitatean bizi eta natura disfrutatu ere. Ja. Ez? Niri beldurra ematen dit, etorkizunean erlazioak sare sozialetan edo ez dakit guztiz basatuta egotea eta ez dakit, imaginatu etorkizunean jendea hori elkarrekin hitz egin ordez egotea
sateleko telefonotik izketan. Ja. Edo geratzea, geratzea eta bideodei bat egitea, eta ez dakit. Bai. Ez dut uste puntoretara inoritziko garenik. Baina, claro, superkontziente izan behar gara eta hori, barrerak ipini, ipini ez, eta limiteak. Askotan oso garrantzitsuak dira. Baina nork jarriko ditu limite horiek? Ja, ba, gu izan behar gara ez, nahikoak, ba, ipintzeko uste dut. Baina oso zaila da, eh? Oso zaila da. Beste gaiare, ninguruan itzingo dugu orduan. Bai, nahi baduzu bai. Boa, klima aldaketa. Komplikatua da gai hau. Bai. Nire ustez orain pixka eta aztu dela. Covidarekin, hombre, osea, a ber. Urtearen hasieran, ba, zegoen osea, jendea, erosten hori ba, poltsa reziklableak, eta hori, osea, ez dakit, ba, zegoen jendea nahiko kontzientziatuta, baina orain, claro, a ber, gertatu dena nire ustez da, ba, komunikabideetan, eta azkenean gure bizitza, bale? Hilabete hauetan, koronavirusan oinarritu da. Beraz, oso zaila da beste aspektu batzuetan enfokatzea eta hauei ba, behar duten garrantzia ematea. Ez, ze orain badaukagu erronka supergogor bat, bale? Eta azkenean, ba hori, politikari eta autoritate guztiak baude hori horren aurka borrokatzen, ez? Baina, bueno, klima aldaketa argi dago klima aldatzen ari dela, ez? Eta nik adibidez ezin dut ulertu jendeak hori deuseztatzea. Ja. Yeah. Aizu, datuak hor daude, osea, ez da gezurra, ez? Ja. Yeah. Boa, niri pila bat asarretzen nago horrek. Bai, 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 nire baita. Hore, arazoa orain, nire ustez, etorriko dela orain koronavirusarekin batera. Zen azkenean, transporte publikoa orain... Beldura ematen digu, askori. Bai, eta orduan, bale, txirrindularekin ibiltzea, bai, primeran, baina askotan ezin dugu txirrindula hartu. Eta agian, pos, euria egiten badu edo zerbait, pose ezingo dugu hori, pose ez oinez joan, ez transporte publikoa hartu beldurra ematen digulako, orduan zer hartuko dugu kotxea. Eta bai. Joango gara ia guztiak kotxez, toki guztetara, eta hori errealitate bat da. Eta ez dakit zenolako egoera izango, osea, zenolako ez dakit, ba, joe, ze ondori izango dituen, orain, bai. Egoera honek, klimaren... Begira, nik uste ez, kotxearen gaia guztiz relazionatu aldugula harremanekin. Zer gertatuko da, orain, mendik aurrera, harreman, osea, bueno, pertsonen arteko harremanekin. Ba, nire ustez, askotan gu bakarrik egotea nahiago izanen dugula. Ez? Eta zer, bai. Kotxea hartu edo autobusa hartu. Ba, askotan, kotxea hartuko dut. Ze horrela ez naiz besteekin elkartzen eta ez dut zea ba, kontagiatzeko arriskurik. Ez? Eta horrek izanen du eragina. Izanen du eragina, ez azkizina, guztiok hartzen badugu kotxea. Ja. Beraz, bueno, pues gauzak... Baina, niri pertsonalki beldurra ematen ditu orain. Unibertsitatera joatea. Normalean, nik beti bila besa hartzen dut. Eta egunero, nire itzen naiz, osea, egoten nintzela, hola, bila besan. Eta hori orain, pues, eske ezin izango da, orduan. Ez. Claro, agian, ideia ona izango litzateke, ba, ez dakit, udaletxeak, ba, nolabaiteko laguntzaren bat, laguntza ekonomikoren bat, ematea, txirrindula elektrikoak erosteko edo... Bai. Edo autobus gehiago egotea. Edo autobus gehiago. Baina, claro, zer dago honen oinarrian, dirua? Azken finean, guztia oinarritzen da gauza berdinean. Osea, gaur egungo zea, gizartea kapitalista da. Hori ari dago. Eta oso zaila da, ba, oie, badaukagu dirua hau eta hau eta hau egiteko, eta oso zaila da hemendik dirua ateratzea beste gauza batzuk egiteko.
Bai. Baina... Interes ekonomikoa ziren. Hori da. Orain, egia zein da, ba, hoberena izanen zela, klaseak murriztago egotea, autobus gehiago, ez, edo egotea, ba, aglomeraziorik ez sortzeko, baina gaur egun gizartean oso zaila da. Oso zaila da eta pena izugarria da. Bai, bai. Baina, bueno, espero dugu, bueno, ba, gure belaunaldiak, eta hemendik aurrera doazen belaunaldiek, ez, belaunaldiak, barkatu, kontziente izatea, eta honen aurrean, ba, zea, neurriak hartzea. Bai, baina horretarako, nire ustez, komunikabideek, ba, mezu hori bidali behar dutela. Eta orain, pues esan duguna, azkenean interesa orain jarria dago koronavirusean. Eta ez badugu mezu hori zabaltzen, eta ez badugu esaten, ea izu, klima aldaketa hori indikan, hemen, ba, osea, existitzen, osea, eske hori indikan arazo bat da, eta konpontzeke dagoen arazoa gainera. Bai, bai. Orduan, bai. Bueno, ba, guztion erronka bat da, ez? Bai. Gizartearen orokorrean erronka bat. Bueno, txantreak uste dut badu, baduela giro oso ona, auzokideen artean, zea nahiko auzo espiritua dagoela uste dut, eta bueno, ni super gustura nago bertan. Zer falta zaio, bueno, pues agian denda gehiago, ez zerbitzu gehiago baliteke, baina orokorrean oso ondo bizi da, bizitzen da bertan, bai bai. Zer du? Bueno, besteek ez dutena, ez, baina gustatzen zaidana da ibai hartzean dagola eta orduan posan paseatzea gustatzen zaidik ikaragarri eta ez duena da pos hori ba ez ditu zerbitzu askorik orduan pos hori bueno bikote solastu zarete nahikoa jadanik bai bai espezismoa baztertu duzu gai zaila ezta bai ba oraingoan azkeneko atal honetarako bi hitz emanen dizkizuet bai? Euskalki, Nafarrerako, bueno, Nafarrera hainbat euskalki ditugu Nafarroan, baina Nafarroako bi euskalki tako bi hitz emango dizkizuet lehenengoa, dugu pastanarra. Pastanarra, zerbait, hola, gogorarazten dizue hitz honek, edo ez sobera? A ber, bani zerbait esateko, agian pastel moduko bat edo... Pastel moduko bat. Ez dakit, agian past... Erraztuko dizuet pixka bat, hiru aukera emango dizkizuet, bai? Bale, batetik lehenengo aukera izango litzateke belar idorra, belar lehorra, bai? Bigarren aukera izurritea izango litzateke, eta hirugarrena azenarioa. Belar idorra, izurritea eta azenarioa. Guai. Pastanarra. Ni banago izurritearekin edo lehenengoarekin zalantzan. Nik esango nuke belarra. Zuk esango zenuke belarri bai. Bai, erdaraz, vale. El pasto, no? Ja. Ez dakit, osea... Bai, agian bai, Hau, baztanen esaten da. Bueno, baztanen eta iparraldean ere bai. Iparraldean esan dut baixo Nafarroan eta Lapurdin. Pues ez dut idearekin. Pues nuke lehenengoa, bai. Lehenengoa? Venga. Ara, pues. Belarri dorra? Bai. Venga. Ba ez? Pastanarrea esaten zaio azenarioari. Ze ondo! Saiatzen zarete. Bai, katalanez ere antzeko hitz bat erabiltzen da. Uste dut, bueno, ande, latinetik edo, bueno, zakin dundik datorren edo beste... Baina bai. Irakasleak ez dakit zerrako dira niri. Bueno, ez zaitxartzen. Bigarren hitza, atxauretu duzue. Atxauretu aditza, bai? Hau leitzan erabiltzen dute atxauretu. Atxauretu zer izan daiteke? Ideiarik ez ezta. Oheratu edo horrelako zerbait. Oheratu. Hemen dituzue hiru aukera. Lehenbizikoa da mozorrotu, bigarrena zahartu eta hirugarrena altxatu. Zahartu. Bai. Atxoa da. Bai.
Nik esaten nuke berdina. Atxe horretu, uste duzu zartu dela, oso azkarre adostasun gara ez zaretu. Bai, ez, venga, bai, konexioan hori. Ba, ez. Mozorretu esan nahi du, bai, atxe horretu, bai, atxo aguretu edo bai, pixka bat itxura zaldatu, bai, etrapoak jarri eta pixka bat horko inauteriei bai. Lotuta, beraz, bueno, ez duzu ezen asmatu, baina izue, talde galanta osatu duzue, bueno, iruditzen zait konfiantza handia garatu duzuela, adostasun ugari izan dituzuela elkarrizketetan, ez da gutxi, eta gu ere oso gustora egon gara zuen konpainian, eta asko eskertzen dizue gotorri izana, plazer bat izan da, beraz, beste bat arte eta ongi izan. Mi esker. Esaera zaharrak dioen bezala, asko balio du indarrak, baina gehiago buru azkarrak. Eta gaurkoan ere, gure bi solaskideak, txukun aritu zaizkigu solasean, hainbat gairen inguruan hausnarketa sakonak atera dituzte, eta interesgarria izan da gaurko saio ezta. Ba, urrengoan, gehiago eta hobeto hitz egingo dugu. Urrengora arte!